COVID-19 kasuak goraka doaz Lekiton. Bono denda eskuragarri hurrengo astetik aurrera. Eman izena Euskaraldiaren 2. edizioan. Gazteek bizi duten egungo egoera ezagutzeko parte hartze prozesua. Oskar Terolen monologoa urriaren 23an. Bihartik aurrera eguraldiak hobera egin eta temperatura atseginak izango ditugu. Koronavirusaren pandemiak asko aldatu du gure bizimodua. Segurtasun neurrietara ohitu behar izan gara eta gure egunerokotasunean aldaketak egin behar izan ditugu. Lekitarrok egoera honi aurre egin diogu eta neurriak jarraitu ditugu, baina zein izan da egoeraren eboluzioa azken asteetan. Datu hauek hurbilagotik ezagutzeko, Lekitoko ambulatorioko zuzendari berriarekin egon gara. Pasaden astetik hasi ginen ikusten zelan gure inzidentzixe gerota gehiago izan zala. Hori izan zen aste hontako ez pasaden asteko astelenin. Eta egia izateko Barikurbako zifrak oso larriak izan ziren. Eta ongo momentuan egia izateko aste hontan jarraitu gara gero eta txarrago. Baina azkenengo 2 egunetan antza, eta esaten dut antza, baretu da apurtxuet. Baina ezin dugu konfidantza ipini hortan, hau da 2 eguneko gauza bat. Alde batetik ona izan zen, ondala hilabeteak, ze ez genuen izan hanbeste kutsadurak eta jendia ezan gaixotu hanbeste. Baina hori beste alde bat dauko. Gure immunidadia birjina da. Hau simil bat egiten, hau izaten da zute bat izango balitz bezala. Eta guk dakagu mendi lehor-lehorra. Gure pentsaen behar dugu, hau puntu batean hasten dela eta joaten da zabaltzen. Eta problemi izaten da immunidaderik ez dakagule. Horrezegatik oso erraz zabaltzen da. Pasaden astean ikusi genuen zelan jende gazti batez be izan zala infekzio ukiebala, baina ongo astean ez da hori, zabaldu da, eta ikusten ari garala izaten da, jendi 70 gorakuak. Bidali mezu bat populaziora esaten kontu zibiltzeko. Kontu zibiltzeko ezinbestekoa da neurriak mantendu, bai maskarilla ipini, bai garbitu sarri eskuak eta distantzia mantendu kaletatik. Kontuz batzarrekin baina batez be, etxetara joaten garanean zenideko bat ikusten. Bestalde, bizi dugun egoera honen aurrean, Uribarren Abaroa egoitzatik adierazi dute neurriak hartuko direla, bisitak hartzeko orduan. Arau berri hauek familikoei jakinaraziko zaizkie egunotan. Covidak sortutako krisiaren aurrean, Lekitoko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu enpresei bultzada emateko asmoz, bono denda kanpaina jarriko da martxan 2. aldiz urte honetan. Aurretik ekainean zehar egin zen ekimena, udalaren eta Kito merkatari elkartearen artean. Oraingo honetan, eskualdeko beste udalerriak eta merkatari eta ostalari taldeak batu dira ekimen honetan, Lea Artibai bonua martxan jarriz. Lekitoren kasuan bonu hauek turismo bulegoan egongo dira eskuragarri urriaren 20tik 28 bitartean. Bonoak 15 euroko prezioa izango du eta 20 euroko balioa, hau da 5 euro aurreztu ahalko dituzue. Pertsona bakoitzeko 2 bono eskuratu ahalko dira gehienez. Lekitoko udalak 20.000 euro inguru bideratuko ditu ekimen honetarako. Herriko establezimenduetan kontsumoa sustatzeko helburuarekin. Parte hartu nahi dute negozioek, urriaren 20 arte izango dute izena emateko epea zabalik, leartibai abildua leartibai.com helbidera idatziz edo garapen agentziako bulegoan.
Euskara ulertzen dutenen arteko hizkuntza ohiturak aldatu eta euskararen erabilera indartzeko helburuarekin, Euskaraldiak bere bigarren edizioa martxan jarri du eta orain izena eman eta parte hartzeko aukera zabaldu du. Urten Euskaraldizen parte hartzeko online bidezko izen ematea lehenetsiko da, baina alan dabe lekeitzon, online bidez izen emateko aukera ez dekenentzat, izen emate maila jarriko eguz. Maila jarriko dire udaletxeko eskaileretan, urriko domekatan eta azaroko domekatan zehar azaruen 15 arte. Eberdiko 12 erdizek, ordu 2 erdizek bitxartien. Eta eurize itzen daben kasuetan, udaletxeko eskailetan beharrien, kontzizopien egongo diren maizek. Aurreko edizioan moduan, aho bizi eta belarri prest rolekin parte hartuko dute azaroaren 20 abenduaren 4 egingo den ariketa sozialeko parte hartzaileek. Euskaraz badakizu, egin lasai edonon eta edonori. Eta hitz egin ezarren ulertzen baduzu, euskaldunei euskaraz egiteko eskatu. Animatu eta eman izena Euskaraldian. 15 eta 29 urte bitarteko gazteek, gazteriaren arloko politikei buruz duten iritzia eta hauek nola baloratzen dituzten jakiteko inkesta jarri da abian Gaztedi programaren barnean. Mankomunitateak eskualdeko 12 udalerri segaz eta Bizkaiko Foru Aldundi segaz urtero hitzarmena sinatu ditzen dau Gaztedi programa aurrera eroateko. Gaztedi programan barruen programa diferentik garatu ditzen die, da orduen gure dan apurbet da 15 eta 29 urte bitarteko gaztien parte hartzea eta eurei apurbet hitza emon. Horretarako alde batetik galdetegi xe dau, galdetegi baten erantzunak emon, saretatik zabalduko da, eta beste parte batetik eztabaida talde batzuk edo parte hartze talde batzuk sortuko doguz. Hemen Lekitzon azaroan izango da, ostiral baten, saretatik zabalduko da data da leku da ordu konkretua zeuen parte hartzea aukiteko. Guk mankomunitateeko kale zitzaiak eroango dugu, badakizue udalerri guztizetan ibiltzen garela, edo zer gauzatarako sareetan, telefonu eta badeko zue, orduen adiegon eta saretatik zabalduko dugu informazio guztizen. Este año nos han quitado los gansos, nos han quitado la alegría y nos quieren quitar hasta las ganas de vivir. Claro, tenemos dos opciones, o lloramos o nos reímos. Ikusgarri zine aretoan, Oskar Terol gidoilari eta aktorearen por komentario monologoaz disfrutatzeko aukera izango dugu urriaren 23an iluntzeko 8:30. Ez galdu aukera. Sarrerak salgai, zinemazaleak.eus orrialdean edota zerbait informatika dendan 10 euroren truke. No me falles, ¿te lo puedes perder? Sí, pero otra tristura más que te vas a echar a las espaldas. Venga ahí, te espero, que voy con ganas. En 3, 2, 1, música. En el amor todo es empezar. Eres bailarina. Soy director de las noches de Rosa. Explota, explota. 70ko hamarkada hasierako Maria, dantzari gazte, sentsual eta askatasun irrikaz bizi izandakoaren istorioa kontatzen du. Espainian garaiura zurruntasunak eta zentsurak markatu zuten, batez ere telebistan. Pelikula honekin, ametsik zailena nola bihur daitekeen errealitate jakingo dugu. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Live, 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 life. Qué desastre si tú te vas. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur giro hotz eta bustiarekin jarraitu dugu. Arratsaldean euria gero eta tartekatuago eta ahulago egin du, eta ostarte batzuk ere ireki dira. Bihar barikua eguna lainopean hasiko dugu, oraindik euri apur bat egin dezake eta poliki-poliki odeitza arinduz joango da. Temperatura maksimoak koska bat gorago geldituko dira. Etzi, zapatuz, zeruan erdi mailako odei eta goiodeiak tartekatuko dira urdinguneekin.
Hobekuntza honekin temperatura maksimoak 3-4 gradu gorago eta minimoak berriz hotzak izango dira. Domekan goiodeiren bat, baina orokorrean giro eguzkitsua eta temperatura epelak izango ditugu. Hurrengo astean giro atseginarekin jarraituko dugu. Beste barik, irudi hauekin agurtzen gara. Gozatu asteburuaz eta hurrengo asterarte.